Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Jaione Urtasun eta Xabi Artieda ipuin kontalariekin hitz egingo dugu. Dena den, lehenago ikusitzagun betiko edukiak. Gaurko efemeridekin hasiko gara. 1883ko abuztuaren 19an, Coco Chanel moda diseinatzaile frantziarra jaio zen. Gainera, abuztuaren 19an ere, baina 1977an Iban Mayo txirrindulari euskalduna jaio zen. Bestalde, 3 urte beranduago, 1980 urtean, Otto Heinrich Frank, alemaniar judua eta Anna Franken aita hil zen. Eta azkenik, gaurko egunez, baina 2002an, Eduardo Txillida eskultore donostiarra hil zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Nafarroak 157 koronabirus kasu berri atzeman zituen atzo, horietatik 47 Iruñerrian erregistratu dira. Osasun departamentoaren arabera, txertori gabe, koronabirusaren 5. olatuak erietxeratuak bikoiztuko lituzke eta 9 aldiz igoko lirateke hildakoak. Osasun departamentoak koronabirusa gainditu duten 75 urtetik beherakoen txertaketa aurreratu du. 117.221 euro bideratuko dira ezti produktuen ekoizpena eta salmenta hobetzeko. PEA 30 ingurabidea osorik eraldatuko da Uharten eta horri esker egunean 23.000 ibilgailu baino gehiago ibiltzen diren bide zatian bide segurtasuna hobetuko da. Gobernuak ikastetxetan genero baldintzari gabeko berdintasuna garatzeko hezkidetzaren foru dekretua onetsi du. Doakotasuna eta hezkuntza eskaintzaren berrikituraketa inglesaren aldeko apustu eginez horra ikasturte hasierako berritasunak Iruñeko udaleko haurreskoletan. Iruñeko udalak harrera egin dien Nerea Diazi eta Andrea de Jesusi desgaitasun intelektuala dutenen gimnastika erritmiko Espainiako txapelketan urrea eta zilarra urrenez urren eskuratu dutenei. Iruñeko udala aurrera doa Alde Zaharreko hiri argiteria LED teknologiara aldatzen, aurrezpen ekonomikoa eta energetikoa eta isurpenen murrizketa bultzatuz. Aste honetako kultur programa ostegunean Korellan hasiko da Traveling Brothersen en las 1001 noches bluesarekin. Ostiralean JAC artista arituko da Dona Marian eta Los Flamingos Zangozan, eta larunbatean Gandeia hirukoteak Horgin Litzason kontzertua eskainiko dute. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, Airezabaleko zinea izanen da Barañaingo kulturaguneko plazan eta 10:00 aurrera Asterix eta Edabe Magikoaren sekretua pelikula ikusteko aukera izanen da. Bihar bestalde 7:30 eta Aranguren Ibarrean Zetak taldearen kontzertua egongo da gaueko 10:00 5 euroko sarreraren truk. Gainera, bihar eta ordu berean Gure aldetara bertso saioa ospatuko dute Ezpeleta jauregian. Horretaz gain, ostiralean ere, Antxoaingo Rafael Alberti plazan Olatz Salvadorren kontzertua egongo da 8:00 hasita. Eta biharko 8:00 ere, Goxuan Salsa taldearen kontzertua egongo da Medialuna parkean. Amaitzeko, igandean, goizeko 12:00 Kiki, Koko eta Moko pailazoek natura gara ikuskizuna eskainiko dute Arangurenen dohainik. Pasagaitezen gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroan 2 hilabeteren buruan jarriko zaie txertoa COVID-a pasa dutenei. Argazkiaren bidez aldiz, eremu urdina masiboki errefusatzen dutela erakusten du, atzoko manifestazioaren irudi batekin. Horretaz gain, Zabaltza osasunaren ordezkaritzan betikotu daitekeela azpimarratzen du gaurko Notiziasek. Gai aldatuz, segregatzen duten zentroak ez finantzatzeko dekretua onartu dela ere jakinarazten du azalak. Eta 10 urtetan batez besteko pentsioa soldatak baino 5 aldiz gehiago hazi dela aipatzen du. Bestalde, Maiak ez duela hipikako txapelketan nork finantzatuko duen argitu nabarmentzen du. Eta bukatzeko, Murtxanteko alkateak ez dituela eskratxearen egileak salatuko ere jasotzen du azal honek. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu.
Titularra, etxeratze aginduak Nafarroako 81 udalerriri eragingo diela da, aurreko astean baino 7 gutxiagori. Argazkiaren bitartez, COVID-a pasatu dutenentzat txertoa 2 hilabetetara izanen dela jakinarazten du. Horretaz gain, talibanek lehen matxinada tiroz erreprimitzen dutela azpimarratzen du. Eta amaitzeko, kiroletan zabaltzak estatutu berriekin jarraitu ahal izango duela aipatzen du. Pasa gaitezen gararen azala ikustera. Labik eta Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak COVID-aren aurkako neurriak beste astebete luzatu dituztela da titularra. Argazkiaren bidez aldiz, beste errefuxiatu olatu baten beldurrak horma berriak altxatzen dituela nabarmentzen du. Bestalde, erdi zen Magnaren plana geldiarazteko eskaera ere jasotzen du gaurko azalean. Horretaz gain, Ortegak 5. agintaldirako aukerak dituela aipatzen du, oposizioaren betoen presiopean. Eta azkenik, gai aldatuz, Bili dokumentala zinemetara heltzear dela jakinarazten du gaurko garak. Eta berria aztertzen bukatuko dugu. Albiste nagusiak Afganistanen zen norabide hartuko zain daudela nabarmentzen du. Argazkiaren bidez, askorentzat, kanpinak, oporretarako lehen aukera direla jakinarazten du. Gainera, Hego Euskal Herrian COVID-19 aurre egiteko neurriek beste astebete iraungo dutela jasotzen du azalak. Amaitzeko, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan zerga bilketa berriz ere 2019ko mailan dela aipatzen du. Jarrai dezagun gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikusten. Gaur ere, behe-hodeiak izango dira nagusi ipar isurialdean. Goizean, zerua estaliko dute hodeiek eta han-hemenka eurilangarra egingo du. Egunaren bigarren partean berriz atertu eta hodeitza arindu egingo da, baliteke ostarteak irekitzea. Nafarroa erdialdean eta hegoaldean giro eguzkitsua espero da. Araban berriz arratsaldean ostarte zabalak irekiko dira, batez ere hegoaldean. Tenperaturak igotzeko joera izango du, batez ere barnealdean. Ipar ekialdeko haizea ibiliko da. Eta bihar, ostiralean, tenperatura igo egingo da eta giro eguzkitsua nagusituko da, baita Kantauri isurialdean ere. Goizaldean, goizeko lehen orduetan eta eguneko azken orduetan, hodei batzuk ager daitezke ipar isurialdean, baina ordu gehienetan oskarbi egongo da. Hegoaldean, behe-lainoa sor daiteke egun sentian, baina laster jasoko du goizean eta oskarbi egongo da gainerako orduetan. Azpimarragarria izango da tenperaturaren igoera. Kostaldean, 25-27 gradu arteko balio maksimoak espero ditugu, eta 30 gradutik gorakoak gainerako tokietan. Ekialdeko haizea ibiliko da. Barnealdean hego ukitua izango du eta kostaldean ipar ekialdetik finkatuko da goizean. Azken orduetan, haizeak ipar mendebaldera egingo du. Jaione Urtasun ipuin kontalaria etorri da orain gure platora gurekin hitz egitera. Kaixo Jaione. Kaixo. Zer moduz? Oso ongi, pozik hemen berriz egoteaz. Ez da lehenengo aldia, ez? Eta segurazki azkena ez da ere. Hori da, espero dugu hori seinale ona izango da, ez? Bai, ez da. Zer moduz doa, uda? Ongi, nik udan egia esan da, lan gutxi egiten dut, ere aprobetxatzen dut oporretara joateko eta bar, ze gero negua normalean nahiko gogorra izaten da. Aste batzuetan, hori, astelehenetik igandera lanean. Bai, batzuetan ze azkenean astean zehar klaseak eta bar, entxeguak eta gero asteburutan emanaldiak, orduan atope. Orduan ze ipuin kontalariei asko deitzen zaituzte? Bai, ni ipuin kontalaria eta antzezlea naiz, orduan, gauza batekin eta bestearekin, bai. Betetzen joaten zara egunak eta agenda. Bai. Eta, orain, datozen datetan badituzu emanaldiak? Bai, datorren, orain egongo gara bi herri desberdinetan, Bizkaiara ere bagoaz, eta gero, hori, iraian hasi da berriz gauza mugitzen, iraia, urria, eta, bai, hemendik, baina, Euskal Herritik, ez goaz, momentuz urrutiago. Ze gustatuko litzaizuek, da?
Bueno, nik egia esan da nahiago dut emanaldi bat etxetik ondoan izatea. Osea, azkenean bestela 2 ordu, pues igual Bilbora joan, 2 ordu, han egon eta buelta ez, egun berean. Hori azkenean pues beti nekatzen du gehiago. Bai. Eta bueno, orduan esan dezakegu pixkat normaltasunen itzultzen ari garela. Bai, nik esango nuke baietz edo, bueno, behintzat agian nik sortea izan dut, ez? Baina nik uste dut alde honetatik, kulturaldetik, baietz, osea, gauza desente egiten ari direla, eta urten adibidez, herriko jaiak eta barez daudenez, herri gehienetan erabaki dutena izan da, ipuin saioak egitea, antzerkia, eta, bueno, ongi dago, aber mantentzen den gero. Orduan ongi etorri zaizu eta... Bai, alde hortatik, bai. Denain, noiz hasi da hau normaltzen? Iazko udan adibidez? Bueno, igual ja neguan, urrian edo horrela hasi ginen pixkat lan gehiago egiten, bai. Eta gelditu behar izan ginen denbora horretan, zer egin zenuten edo nola aprobetxatu zenuen denbora? Pues egia esan da, etxean egon da, urte eta pikoko ume batekin, gauza gutxi. Orduan, etxean egon, aprobetxatu genuen, hasieran pentsatzen dut guztiak bezala, ez? Apuroa zer gertatuko da, eta orain, ikuskizunak, eta hori jende elkartzen den tokietan nola egingo dugun, baina, momentu zongi, gero ja joan ginen hortik ateratzen, eta badoa. Eta moldatu behar izan zen dituzten agian? Bai, egia da, ipuin saioetan, baita ikuskizun batzuetan, gehienez, umeentzat diren ikuskizunentzat, lehen ziren parte hartzeko aukera gehiago zeuden, eta baita beraiekin kontaktu gehiago, orain, bakoitza bere tokian, parte hartu, baina geldi, eta, Eta kostatu zaie aurrei? Ez, nik uste dut moldatzen ari direla oso ongi. Osea, nire ustez... Eta ongi mantentzen da? Bai, egia esan da, bai. Bada beste modu bat ere txintxo egoteko. Lehen igual egiten zenuen jolas txiki bat eta denak korrika zer eta orain, bakoitza bere tokian. Alde hortatik, ez dago gaizki. Pena ematen du ze umeek zer behar dute, ez? Mugitzea eta... Baina, moldatzen gara, bai. Eta duzu itzuliko garela? Horretara, alagian ohiturak nola... Ez dakit ja zer pentsatu, ideia guztietatik pasa naiz, ez dakit nola guztia doan aldatzen denbora guztian, nik pentsatzen dut baietz, bueltatuko garela berriz, kontaktuan egotea eta hori, baina egia da, agian bai mantenduko direla ez dakit gauza batzuk, ez? Igual aforo kontuak edo, igual eskua garbitzearena edo lako gauzak igual geratuko direla. Ikusi beharko dugu, ez? Hori da. Agian aurrak ohituratu dira, ez mugitzen ere, eta bai. kostako zaie. Hori da, eta eskolara iritsi, eskua garbitu denak, dena supertxukuna, denak hilaran, bakoitza bere tokia, bai. Alde hortatik, bai. Zer gertatzen den, ez? Bai. Gainera, bereziki zuek non aritzen zarete, liburutegietan eta... Bai, liburutegietan, bai, normalean bai. Orain udan kalean gehiago, baina normalean bai. Orduan, klaro, adibidez, badira liburutegi oso txiki batzuk, eta urten ibili gara gehienez 6 ume, gehienez. Eta, klaro, baita ere, tokatu zaigu, egia da, jendeak beldurra duela eta hasi direnean agertzen restrikzio gehiago tokatu zaitea 3 alditan emanaldirik ez egitea. Osea, bai, bertan bera, baina hori itxoiten eta ez datorrela inor. Bai. Bai, eta hori ez zait inoiz gertatu, osea, aurten. Eta 3 alditan, ja. Eta horrek nola eragiten ditu edo? Hombre, da pixkat faena, ez? Egia zaude pres, jantzita, musika jarrita, ez dakit zer, eta bapatean, ume bat, ez. Ume bat, ez, osea. Edo agertzen da norbait, etortzen zarete ipuin saiora, baina ez dakigu euskeraz. Bueno, pues... Ze pena, orduan. Bai, baina, joango da hobetzen. Gainera nik uste dut hori toki itxietan eta kalean bai ez dela arazorik egon, ez? Baina ja, sartu behar zarenean toki itxi eta batzuetan txiki batetara, jendeak esaten du, igual hemen ez. Bai, normala da ere. Eta, beste desberdintasun dago, ez? Toki itxi batean edo kalean egitea. Toki itxi batean egia da dena igual dela txukunago eta bakoitza dago bere tokian, eta kalean segun ze tokitan herri batean baldin bada adibidez,
ume guztiak gainera haien artean ezagutzen diren, ez eta hor, pues dena dago. Eta kalean ere, bueno, aukera ongi dago, ze hurbildu daiteke jende gehiago, eta horrek ematen dizu ere, bueno, ba, beste gauza bat, ez? Toki itxi batean, ba, egongo dira daudenak eta listo, ez? Baina kalean, bueno, pues badu beste gauza bat, edo norbait pasatzen dela, aprobetxatzen duzu, zerbait esaten diozu, bueno, desberdina. Orduan zuk zer nahiago duzu? Hala ezin da aukeratu. Bueno, berdin zait, batzuetan eske ez dakit, balimazoaz, ez dakit Nafarroako edo zein herri polit batetara eta egiten duzu hor kalean edo plaza batean edo parke polit batean, pues jo, eske tokia ere, depende, berdin zait, osea, egia da kalean bai mikrofonoak eta bar erabili behar ditugula, barnean normalean ez, baina, bueno, badu pues montaje pixka bat gehiago, baina, bueno, bakoitzak badu ez dakit zein erabaki. Bakoitzak badu bere xarma, bai, hori da. Bai. Bere ezaugarri bereziak edo ditu. Hori da. Eta, bueno, nola prestatzen dituzu zuk saioak? Bueno, ipuin saioak normalean batzuetan bai eskatu izan didate, bueno, pues justo lantzen ari gara, pues ez dakit, naturaren gaiak, pues horri buruz, ez? Orduan, pues bilatzen dut ipuinen bat eta beti moldatzen dut. Gero, normalean, bueno, batzuk dira nik asmatutakoak, beste batzuk hartutakoak eta moldatuta. Orduan denetarik? Bai, denetarik. Bai, beti egiten dut aurkezpen txiki bat, bi jolas txiki, eta, bueno, pixkat ere dinamikoago izateko. Beraiek parte hartzen dutenean, badirudi, pues igual, ez dakit, jartzen dutela arreta gehiago, edo... Bai, bestela agian despistatzen dira. Bai, osea, nire saioak normalean ez dira izaten soilik entzun eta listo, ez? Beti egon behar dira hor, zerbait jokatu, edo gauzak gaj eta horrela errepikatzen dira, eta, bueno, pues... Denaen, saiotik saiora aldaketak egiten dituzu, ala... Bueno, baditut... Duzu ez agian pertsona bat pasa, eta... Bai, bueno, beti improvisaketa sartu daiteke, bai, edo ume bat negarrez hasten dela, edo herriko jaietan gaude eta pasatzen da kuadrilla bat mozkorrak, edo, osea, horrelakoak orduan, bueno, beti gaude pixkat, ez? Pues irekiak, gertatu hori da. Hori da, bai. Denain, gero zer ipuinak prestatzen dituzu modu konkretu batean, ala eraldatzen zoa zagian pertsonai berriak sartzen gauzak aldatzen? Bueno, momentuan pertsonaia berriak eta bar ez ditut sartzen, osea, momentuan improvisatuta ez. Baina bai batzuetan ateratzen zaizkit, esaldi batzuk edo hitz batzuk edo... Bueno, bai agertzen dira gauza berriak, osea, nik badut estruktura bat, badakit ipuina nondik nora dijoa eta ongi dakidanez, horren barruan ere... Tokatu izan zaitere, elebidun egitea, ez? Orduan ja, elebidun egiten duzunean, hor bai ateratzen direla gauza gehiago, gauza bat euskaraz, beste bat gaztelaniaz, ez dakiz zer, bueno. Orduan, esaldi batzuk gaztelaniaz, beste batzuk? Hori da, pixkat egiten dut moduan ulertzeko eta ez errepikatzeko guzti euskaraz eta gaztelaniaz. Orduan, pertsonai batek galdera egiten badu, besteak erantzuten dio gaztelaniaz, ulertzeko zein izan den besteak egin dion galdera, ez, edo, bueno. Horrela esan da, zaila dirudi hori egiten. Bueno, baina gero, egia esan da, ipuina ongi jakin da, osea, da pixkat jolastea eta, bueno, zailagoa da hizkuntza batean egitea baino. Baina, bueno. Ez nahasteko, ez? Bai, hori da. Gero ez zaizu ateratzen euskainola edo... Bai, egitzen bat horla arraroa, bai. Bi hizkuntzak nahastu. Bueno, bai, sartu izan dugu hanka, izbait, bai. Eta orduan ze, ipuin asko irakurtzen dituzu, ze azken finean, ez? Gero aukeratzeko eta jakiteko zein den egokiagoa. Bai, edo batzuetan, hori, irakurtzen dut igual ipuin motz bat, eta hortik nik, hunditzen dut, eta asmatzen dut hasiera bat, bukaera berri bat, edo... askotan hartzen dut gehienez ideia nagusia, eta gero hortik, bai, moldatzen noa. Vale, eta orduan ipuin guztiek ez mezu bat izanen dute? Bai, normalean bai. Gero, batzuk baditut ere berdintasunari buruz, beti, pixkat gustatzen zait hor sartzea emakumearen eta, aniztasunari buruzko gauzak. Bai, ipuin gehienek normalean badute bere mezua. Ni ere ez naiz oso, nire intentzia ez da kriston klasea ematea edo hortik ateratzea, ez dakit, ez da emozionatuta ez da esan da, zenbat ikasi dudan, ez? Batez ere, niretzat garrantzitsuena da jendea divertitzea,
ongi pasatzea, eta gainera hortik, mezuren bat edo zer geratzen balin bazaio, nila pozik. Bai, hori da. Eta adibidez, aipatu duzu ere, ipuin batzuk zuk asmatuak direla. Bai. Eta hori nola egin duzu edo... Pues... Agian idatzi ditazkezu ere? Bai. Bueno, berez orain nabil ipuin bat idazten, baina hau gauza... Bueno, momentuz ezin dute zer kontatu, ze gainera da... Bueno, pues, enpresa konkretu batentzat, izan da enkargu bat, eta aterako da, baina hori bai, ez nuen espero, eta orain ere, pues, idazle. Bai, baina, bueno, egia da, bueno, pues, irudimen desente dudala, eta ume batekin ere bizi naizenez, horrek ere laguntzen du, Bai, egun osoa zerbait asmatzen. Bai. Azkenan ez, ate gehiago ireki dizkizu. Hori da, bai. Eta berari kontatzen dizkiot ipuinak, eta nik ikusten, 2 urte terdi ditu, baina ikusten duzu ere zer funtzionatzen duen, zerekin gelditzen den, eta, bueno, badugu hor etxean froga egiteko aukera. Experimentatzeko. Bai. Eta bera pozik. Eta, bueno, zure publikoa zer dira aurrak, ez? Normalean bai. Osea, aurrak eta familia, hori da, bai. Bai, baina egia da, herri txikietan adibidez, etortzen dela herri guztia. Osea, aitonak, amonak, mundu guztia eta ongi dago, ere. Osea, haiek ere, bai, disfrutatzen dute. Egia esan dut, eta sartzen dira hori puinan, bai. Oiukatzen dute, batzuk daude hor supermotibatuak, bai. Baina bereztuk prestatzen dituzunean aurrentzat, ez? Bai, berez, bai. Kodea da umeentzako, bai. Gutxi gora beraz, adintarteko... Normalean esaten da 4 urtetik gora, baina tokatu izan zaitere 2 urtekoak egotea. Ze batzuetan hori anai-arrebak, ez? Anaiak ditu 6, besteak ditu 2, ez diozu kanpoan utziko, ez? Orduan, bueno, bai, ongi. Egia da, 10 urtetik gora, arraroa izaten dela aurrak ikustea. Igual bai herrietan, agian, hilabete osoan dagoen ekitaldi edo gauza bakarra orduan etortzen dira guztiak. Baina, bai, ipuinak normalean, hori, 10 urte, 10 urtetara edo horrela. 10 urtetik orako ez da interesatzen. Ez, daude erdi nerabeak eta esaten dute, ipuinak. Gero agian gelditzen dira hor, eta gustora. Bai, baina pixka atzean eta... Hasierako aurre iritziak edo, aurren kontu bat. Bai, hori da, bai. Eta aurrekin zerk funtzionatzen du? Bereziki edo haien arreta deitzeko edo engantxatuta mantentzeko nola bait? Bai, hori, adibidez, beraiek ipuinaren parte izatea, osea, benga, oraino jokatu behar duzu ez, dakizer, edo nik hitz hau esaten dudanean, altxatu behar dituzue besoak, edo pixkat parte hartzea, eta beti funtzionatzen du paiasoarena egitea, osea, erortzea, gauza gaizki ateratzea, hori, bi baldin bagaude elkarren kontra txokatzea, osea, pixkat desastrea eta horlako gauzak beti funtzionatzen dute, bai. Orduan, elementu horiek beti mantentzen dira. Bai, normalean bai. Eta gainera zerbaitek funtzionatzen badu, bigarrenean errepikatzen baduzu, gehiago funtzionatzen du. Hirugarrenean gehiago, osea, errepikatzen duzu, hori, keinu berdina edo gaj berdina, ez, eta, bai. Hori da trukoetako bat orduan. Bai, eta batez ere hori beraiek parte hartzea eta sentitzea hori puinaren parte direla, ez izatea bakarrik entzuleak, baizik eta hor sartuta egotea. Eta zenbatero prestatzen dituzue saio berriak edo desberdinak, baduzue? Depende, osea, tokiren batean errepikatzen balin badugu, saio berria hori da, bai. Hombre, errepikatzen balin badugu eta hemendik 3 urtetara goaz toki berdinera, agian ez, igual ume berdinak hasteko ez dira gogoratuko eta gero umeak ere aldatzen doaz. Baina, ez dakit, depende, errepikatzen badut toki askotan, aldatu behar izaten dut. Edo hori, ipuin bat aldatzen dut, bat berria, beste bat zaharra, normalean 2 ipuin kontatzen ditut. Hasieran hori aurkezpen bat, egiten dugu beroketa moduko bat, eta bukaeran ere jolas bat, eta bar. Baina normalean 2 ipuin, bai, eta saioak irauten du 45-50 minutu gutxi gora bera. Eta noizbait gertatu zaizu agian despistatzea eta saioa errepikatzea toki berean edo halakoren bat? Saioa errepikatzea ez, baina bai gertatu izan zait, umeren bat errepikatzea, etortzea
Iruñan eta bapatean herri batetara goaz eta ume hori herri horretakoa da. Orduan ikusi gaitu Iruñan eta ipuin hori badakit. Eta bueno, baina ere umei egia esan da asko gustatzen zaie gauzak errepikatzea, bai. Bueno. Askotan ikusten dute hori pelikula berdina, ez? 20 alditan edo, osea, egia da, eta ipuina baldin badakite ere, pues ja besteek ez dakitenez, pues ja hartzen dut, eta benga, zu nire laguntzailea izango zara, zu ja ezagutzen duzunez, eta... Orduan ez dago arazori. Ez, normalean ez. Eskerrak, bestela ez, bai, bestela. Beste bat asmatzera. Bai, hori da, baina, bueno, bai. Eta, bueno, irailean orgi bizi jaialdian, ez, arituko zara ere. Hori da. Kontaketa saio bat eskaintzen. Bai, ja 3. urtea, bertan nagoela. Eta oso pozik ze gainera esketokia ezin hobea da, osea, da superpolita. Bueno, iaz tokatu zitzaidan 2 egun euria egin zuela eta egin genuen Lizasoko frontoian. Eta, bueno, ongi ere, ez da gauza bera, ze gainera frontoietan akustika ez da oso ona, baina basoan tokatzen baldin bazaizu eguraldi ona eta bar, da gozada bat. Saio berezia izango da, orduan, nola? Bai. Gainera, eske betetzen bada da pasada bat, osea, oso polita, bai. Jende asko sartzen da, ez? Nik uste dut izan dutela hor kriston ideia, osea, bai. Bueno, argi dago ez, urtetik urtera mantentzen dute, beraz, ongi funtzionatzen da. Bai, argi dago, bai, orgi dago. Bai. Eta, bueno, zu arituko zara iraileko 2. asteburuan, ez? Bai, hori da, iraiak 12, goizeko 12etan. Eta ze saio eskiniko duzu edo zeri buruz, zer aurkituko du, ez, ara joaten denak? Bueno, hori, ezagutzen nauenak, pixka bat nire dinamikaia ezagutzen du, eta, bueno, bertan ere kontatuko ditut 2 ipuin, bat berria dena, bertan izango da igual lehenbiziko aldia egingo dudana, eta beste bat ja lehenago, bueno, banekiena, baina bertan ez dudana egin. Orduan, bueno, pixkator nasketa txiki bat, hau ere izango da pixkat berdintasunari buruzko, bueno, gero da abentura historioak eta bare, baina pixkat emakumearen indarra hor sartuz. Eta orduan familia guztientzako, ez? Azkenean orgin egiten bada. Bai, hori da, bai. Printzipioz euskaraz izango da ere, bai, uste dute euskaraz, ingeleraz ere gaztelaniaz, desberdinak, bai. Astebururo, ez? Bai, gainera uste dut larun bat eta igandero, ez? Eta joango zara, beste ipuin kontalariak. Normalean ikusten dituzu, besteek zer egiten duten? Bueno, alba dugu bai, eta orain, haur txikiarekin, orain ja 3 urte beteko dituela, orain izango da igualdia momentua hasteko ikusten. Bai, gu saiatzen gara, baina eske normalean asteburutan ere gu lanean gaude, orduan galtzen ditugu antzeslan pila bat, gauza pila bat, baina... Zer ingo zaio, ez? Bai, hori da, pena. Baina bai, gustatuko litzaiguke askoz gehiago ikustea, gainera eske ikusten asko ikasten da ere. Gero gainera bakoitzak ez, bere estilo desberdina izango du. Bai, ezagutzen ditugu beste batzuk eta bakoitzak eske badu bere estilo propioa total, eta hori da politena ere, ez? Ez egitea denok berdin, bai. Gero azkenean ez, bakoitzak berea nahiagoko du edo? Hori da, bai. Agian ideia batzuk hartzeko eta... Hori da, bai. Inspirazio bezala. Bai, azkenean ikustea, beti, ez? Bai. Eta, bueno, orgiko kontaketak ez, nolabait harremana du tokiarekin edo lotura edo... Zakit nola esan, bereziago egingo du, zentzua... Bai, hombre, berez eske tokia ematen dio, badu magia eta gainera dago prestatua superpolita, eserleku guztiak, hori zuaitzetatik liburuak zintzilik, dago prestatua superpolita, bai, eta gainera eramaten dute karabana bat, palomitak saltzeko, zakizer, dago dena... Prestatu dute txukun-txukuna, bai. Horren oso plan hona, ez? Bai, eta eguna pasatzeko, edo goiza pasatzeko, bai, hemen ondoan dago, Iruñeko jende asko etortzen da, orgira. Eta jendeak errepikatzen du urtetik urtera? Bai, esango nuke bai, baina batez ere, horiek bai igual inguruko herrietako aurrak eta bar, bai. Zenik gainera, bertan familia daukat ere, eta orduan, lehengusuak, lehengusinak, bai. Bereziago egiten, orain? Bai, hombre, bai. Beti
familia dagoenean edo norbait ezaguna, beti bereziagoa eta beti jartzen zara puntito bat urduriago, bai. Exigentzia maila Bai, altuagoa ze da. tontakeria ez, baina, bueno, bai. Lehengo egunean tokatu zitzaidan nire herrian antzestea eta herri erdia zegoen hor, eta ai, eta 1000 aldiz egin dut, baina... Baina hor bereziki ongi hori egin da, nahi hori. hori da. Bai. Eta horrelako jaialdiak antolatzea garantzitsua iruditzen zaizu? Bai, nik uste dut baietz, eta gehiago egon beharko lirateke nik uste dut Nafarroan, ez? Eta ez bakarrik umeentzat, helduentzat, duela gutxi ere uztaian egin zen Ziudadelan beste antzerki jaialdi bat, eta izan zen superpolita, baina oso jende gutxik ezagutzen du, oraindik bakarrik 2 alditan egin dute, eta baina horrelako gauzak egitea eske da gozada bat. Gero zoaz, egia da hau ez dela hiriburu handi bat, ez? Baina gero edozein hiriburutara zoaz, eta antzerki aldetik eta kulturaldetik beti dago aukera pila bat, eta hemen, limitatuago gaude. Baina geroz eta gehiago, ez? Bai, hori da, eta gero eta gehiago hori herrietan eta mugitzen ari dira, osea. Orduan bide honetik goazela Nik uste dut iruditzen baietz, zaizu? eta herri batzuetan, frogatu dute, hurrengurtean errepikatzen dute, hurrengurtean berriz, igual Gabonetan eta Udan, osea, nik uste dut bai. Dena jaialdi hauetako asko edo mota honetako ez, gauza asko pandemia dela eta hasi dira orain sortzen. Bai, igual bai. Uste duzu mantenduko direla, ala gero agian berriz... Ez dakit gero ahaztuko dugun guztia eta itzuliko gara, baina ez dakit, nik uste dut baietze, azkenean herri bati ematen balin badiozu zerbait eta gero kendu, ez? Osea, ez dakit. Nik espero dut baietz, itxaropena daukat. Eta jaialdi gehiago antolatzen ditu. Hori da. Azkenean ezagunagoak egiteko ez, Bai, urtetik urtean errepikatu behar. hori da. Eta jendeak ere hartzeko ohitura antzerkira joateko, eta ze bestela egia da, jende gaztea, ja seme-alabak balin baditugu, bai, baina bestela ez dago antzerkira eta joateko ohitura, beti ez? Jende helduagoa edo ja txikiak aurrak dituzunean, igual bai, ez? Baina horrela, zakitzen, 25 urteko jendea ez doa hori antzerlea balin bazara edo antzerkizalea, bai, baina bestela, nik dituan ezagunak eta niz naiz joan antzerkira inoiz, eta inoiz, baina egia da ez dagoela ohiturari. Eta zergatik agian ez delako eskaintzan dirik egon, ala? Ez dakit, edo igual ez da egiten publizitate gehiegi, edo igual, ez dakit, behar delako eskaintza bat gazteagoentzat, ez dakit. Lehen egia da, adibidez, Nafarroako antzerki eskolan, orain ezinezkoa da pandemiarengatik, baina alzenuen garagardotxo bat hartu, antzerkia ikusten zenuen bitartean, eta jendeak esaten zigun, eske horrela bai joaten gara antzerkira, ze gozada, patata batzuk, ez dakit zer. Agian da beste modu bat, baina jende gaztea erakartzen du. Bai. Ea ez, gauza desberdinak antolatuz, azkenean, dut eskaintza ez, zenbat eta zabalagoa izan da, publikoa ere. Bai, a ber. Zuek jarraituko duzu ez, zurean? Bai, gu saiatuko gara gutxienez, eta momentuz, hontaz bizi gaitezke, eta, ni oso privilegiatuta sentitzen naiz, hori gustatzen zaidana ez egiteaz, eta horrek jatea, ematen didala jaten, orduan, ez zinez txarrik esan, ez? Hori da. Baina bide honetik bagoaz, etorkizuna ongi ikusiko duzu. Espero dugu, bai. Nik beti baietz. Nik beti aurrera eta hori itxaropenarekin beti hobera joatea, ez? Espero dezagun. Bai. Ezakit agian amaitzeko, ez? Zerbait gehitu nahiko zenuken agian ez duguna esan? Ez, hori, jendea animatzen den horriko basoa bisitatzera, eta ipuin saioak entzutera, eta ez bakarrik niz, badaude artista pila bat, eta denak oso onak gainera, eta gehienek errepikatzen dugu, hori seinale ona izanen da. Eta hori, eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik. Mila esker, zuri eta primeran joan dadila guztia. Bale, oso ongi. Beste bat arte. Bale, agur.
Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Oltzako zendean, Baik Parkeko eguna ospatuko dute. Iturrotz taldeak antolatuta, Benito Urdanoz parkean elkartuko dira abuztuaren 21ean, hau da larunbat honetan, goizean 10:00 ordu batetara klase teknikoak emateko monitoreekin, eta arratsaldean 6:00 9:00 trebetasun eta jauzi lehiaketa egiteko. Salto egitea eta bizikletarekin trebetasunak hobetzea gustatzen zaion edonorentzat dago irekia jarduera. Kaskoa eta babesak eramatea beharrezkoa izango da eta parte hartu ahal izateko lehenagotik izena eman beharko da iturrotz.com webgunean. Uharten bihar arratsaldeko 8:30 Ferial plazan Roberto Illesiren kontzertua izanen da, mexikar klasikoen errepertorioa eskainiz. Sarrera doakoa izango da edukiera bete arte. Gainera, igandean familiarteko txus eta txu antzerkiaz gozatzeko aukera izanen da, gaztelaniaz arratsaldeko 7:30 eta Ferial plazan baita ere. Iruñeko udaleko 10 haurreskolek hasiera eman diote jada 2021-22 ikasturteari. Ikasturte berria nagusiki 3 faktorek markatzen dute. Eskolatze tarifen doakotasuna, hezkuntza eskaintzaren berregituraketa, ingelesezko jarduera gehiagorekin, bai gaztelaniazko ereduan, bai euskarazkoan, eta COVID-19aren prebentziorako protokoloei eustea. Ikasturte honetan, halaber, eskainitako 873 plazak bete dira, aurreko urteko eskaeren bikoitza jaso ostean. Iaz biztala, ikasturtearen hasierarako bizikidetza talde egonkorrak, burbuila taldeak izenekoak antolatzeaz gain, guneen eta materialen garbitasun neurriak zorrotz betetzen jarraituko dira. Eta zehazkiago, gune guztietan aireztatzea bultzatuko da airea berriztatzen dela bermatzeko. Haurreskolek kontingentzia planak eguneratu dituzte udal zentro bakoitzean. Aurreko ikasturteko esperientzia kontuan hartuta. Nafarroako gobernuko hezkuntza eta osasun departamentuekin bat. Kaixo, Xabi, zer moduz? Ongi, kaixo. Ongi zabiltza? Bai, ongi. Hemen etxetik konektatuta. Bueno, aurrekoan duela gutxi ez hemen izan zintugun. Bai. Gaurkoan online bestela, ja. Bai. Hemen gelituko zara agian. Online, hori da. Online beti arraroago, ez? Hemen Bueno, desberdina, ez? desberdina da, bai. Eta, bueno, konta iguzu pixkatze zu, orgi bizi jaialdian izan zinen, ez? Bertan, Hori da. ipuin kontaketa bat, eskaini zenuen, bueno, saio bat. Eta, bueno, zer moduz joan zen? Oso ongi. Tokia oso polita da, gainera, ez? Orgiko basoan, hor prestatzen dute, pues hori eserlekoa jartzen dituzte, dena oso eszenografia lan bat ere egiten da, pues hori, tokia pixkat magikoago izateko, eta tokia oso polita da ipuina kontatzeko eta jendea hor gustora egoteko. Eta, bueno, jende asko hurbildu zen. Bai, desente, bai. Eguraldi ona zegoen, nik uste dut jendea, hori, bazebilela hortikan basotik disfrutatzen, eta hurbildu ziren. Nik egin nuen saioa euskera zen, eta, bueno, egiten dira euskeraz, erderaz, gero ere kontzertuak daude uste dut, eta hainbat gauza. Eta, bueno, orduan jendea zer joaten zen konkretuki saioa ikustera, ala batzuk kasualitatez aurkitu ziren horrekin? Bai, batzuk kasualitatez, beste asko batzekitelako. Bai, badagolako programaren publizitatea egiten da, eta, bueno, pues, jendea enteratuta pasatzen da. Eta zer nolako saioa eskaini zenuen? Ba, egin nuen, bueno, nire estilora, gorputza asko erabilita, pues hori, antzerki fisikoa egiten, ipuinak, pues, 3 ipuin kontatu nituen, gero, pues, hori, komedia aldera eraman nuen, aurrak eta helduek ere ondo pasatzeko, eta gestikulazio asko. Orduan asko, antzerkitik asko, ez? Bai, azkenean bai. Nik hori erabiltzen dut, ze azkenean handik nator, eta narrazio bat egiteko pues, beti erabiltzen ditut nik dauzkadan errekurtsoak. Eta, bueno, eta jendeak orduan ongi pasa zuen, lortu zenuen helburu hori betetzea? Bai, asko disfrutatu zuten. Esan zidaten, zorionak, ez dakiz zer, ze ondo batean batek ezekin euskeraz, eta esan zuen, ulertu dut zure gorputzari esker.
Egin duzun antzerkiari esker, osea, ondo. Hori posiblea da? Ba, antza denez, bai. Nik uste dut dena ez dutela ulertuko eguneko egun, baina gauzen bat edo beste, bai, ez? Historia jarraitzeko moduan, bai. Bai, egira. Eta, bueno, antzerkian aritzen zara, ez? Eta Bai. desberdina da ipuin kontaketa bat egitea, ala antzerki. Nola, azkeneko hitzaz esan duzu? Bai, ipuin kontaketa bat egitea ea desberdina den. Zertan desberdintzen den, ez? Antzerkitik. A ber, esaten dizudana, nik oso antzerkira asko eramaten dut, pertsonaia aldaketak, ahotsak, gorputzak, azkenean nik eramaten dut antzerkira asko. Orduan egiten dut antzeslan bat bezala. Desberdina, pues hori badago jendea, pues eserita egiten duena, edo beste modu batera, ez? Aintzinan ipuinak kontatzen ziren modura bezala, ez? Sutondoan edo amonarekin edo aitonarekin. Nik beste modu batera eramaten dut, izerditan bukatzen dut, osea, azkenean gertutasuna dauka antzerkitik egiten dudan moduan. Zuri hori ipuinak eserita kontatzearena ez zaizu asko gustatzen. Egin dut noizbait, dut. Bai, eta ere polita izan da, Baina azkenean la cabra tira pel monte esaten dut. Zu gustorago zaude denbora guztia mugitzen eta... Bai, hori da, mugitzen, bai. Energia igotzen, ez? Azkenean. Eta nola prestatzen dira saio hauek ipuin kontaketa hauek, nola prestatzen dituzu? Ba, ipuinak batzuetan nik idazten ditut, eta beste batzuetan liburu batzuetatik hartzen ditut, eta bersionatu egiten ditut. Eta kontaketak baino lehen, nola baita zakitei? Beroketak edo ahotsarekin zerbait berezia egiten duzu, ala nola prestatzen dituzu emanaldiak? Ba, egia esan, ez dizut gezurrik esan behar, baina osea, beroketa ez dut egiten. Egin beharra dago, baina nik ez dut egiten. Eta, ba, demagun nunden, mikrofono bat erabiltzen dugu, horietako bat edo hemengo korbata mikrofono bat, edo bestela, ba, hori, mikrofono hori gabe. Baina hori izaten da tokia itxia denean, eta bueno, hori ez dago arazorik. Bai, nik lasai hartzen dut, eta hasieran, pues hori, hasten naiz, eta berotzen joaten naizenen enean, pues ere, energia gora doa, dena gora doa, eta gero ja bukaeran, pum, hor bukatzen da, ez. Bai. Askotan ere erabakitzen dut topera hastea, ez, zerbait hola, baina aurrak direnez ere batzuetan ongi dago, suabe hastea, eta poliki, konfiantza edo sartzen direnean, hor ja... Guztia ematea. Bai, hori da. Eta, bueno, zure saioak zer parte hartzaileak dira, aurrak nolabait sartzen dituzu ipuin horretan, edo nola egiten dituzu, ez? Haiek ere parte izan daitezen. Bai, ipuinak, demaguntza ipuin diren, edo ze egoeratan jolasten ari naizen, pues gauza desberdinak, ez? Ba, igual soka batetatik tira egin behar balin badugu, ba, lagundu denok eta soka bat denontza, venga, tira egin, eta ba, beraiekin bromak, venga, tira, zuek tira, nire bengan ditu. Horiek, ez gauza horiek, beti daude ondo, ze beraiek ere parte hartzen dute, eta nolabait sartzen dira historian. Pues hori beti erabiltzen dut, bai. Aurreiz zer da bereziki gehien gustatzen zaiena edo, ez? Beti asmatzen duena. Ba, nik gaizki pasatzea gustatzen zaia asko. Ba, ni sufritzen nagoenean aktore bezala, ez? Osea, ez, personai batean. Ni Xabi ez. Personai bat sufritzen balin badago eta errepikapen hori ikusi dut, ba, oso farregarria egiten zaiela, ez? Pixkat clown mundu hori porrotarena, ez? Hori grazia egiten die. Eta gertatu izan zaitzu agian, ez? Talde konkretu batekin zerbaitek, bai ez, graziara egitea eta gero batean gauza berdinak beste talde batekin, ez? Hala, aurrak orokorrean. Bai, baina nola grazia asko egiten ditudan denbora guztian, pues batek grazia egiten badez badu, besteak egingo du. Bale, orduan presto haude gertatu daitekeen guztirako. Bai, ni joaten naiz asko komediara. Komedia aldera. Eta hori aurrekin beti da, ez? Hori da, beti da gaztatzea, ez? Bai, oraingoz ez naiz saiatu zerbait dramatiko egiten. Esategatik ez dramatiko dena da, baina horrela ikutzen zaituen zerbait edo emozionala den zerbait, hori oraindik ez dut egin ipuin kontala egiten. Eta planteatu... Antzerkian bai, baina ipuin kontala egiten ez.
Noizbait egingo duzu, ala baztertzen duzu aukera hori. Iritsi daiteke, noizbait. Ikusiko dugu. Oraingoz, horrela. Ez, funtzionatzen duen bitartean mantendu. Bai, ateratzen bazait, edo ikusten badut aukera daukadala ipuin batekin hemendik ere batea, edo hortikan. Vale. Eta egia da hori, ezakit, barre eragitea agian erresagoa dela, ez, sentimenduak edo emozioak ukitzea baino. Bueno, barre egitea ez da, ostras, guk ikasten geundenean antzerkian, gure irakasleak esaten zigun, venga, atera hor, 5 minutu dauzkazu niri barre egiteko. Eta, ostras, ez zuen inorrek lortu. Baina aurrekin, ez, erresagoa da. Bai, a ber, farra egitea ez da erreza, eta drama egitea ere ez da, osea, bakoitzak dauka bere bidea edo bere herramientak. Ez, orduan, bi bide desberdin dira. Vale. Eta, ezakit, nolakoak dira bide horiek edo badaude nolabait azaldu daiteke? Agian, ezakit, prestatu... Oso teknikoa azalduko dut, baina komedian funtzionatzen duena da ritmo altua, batetik bestera, pin, pam, azkar, eta gero pertsonaiak izan behar dira oso fisikoak edo ez da pertsonai bat sentitzen duena edo sentipena ikusten diozuna, hori beste ritmo bat da, hori da drama gehiago. Komedian izan daiteke, aiton bat zara, edo fisikoagoa. Eta draman adibidez, denbora geldoagoa da, emozioak denbora dauka, beste ritmo bat da, eta emozioa ez da hainbeste aurpegian edo gorputzan eman behar, baizik eta barruan sentitu eta barrutik kanpora atera behar da. Bi bide desberdin dira. Orduan ez motelagoa izan da, agian drama hori sortzea ez da hain egokia, ez aurrentzat edo zailagoa izango da, ze atentzioa alduko dute edo behar dute gehiago. Lortzen da, badaude antzerkiak adibidez dramatikoak direnak, etxerik txikiena adibidez edo ikusi ditudanak dramatikoak direnak eta hor daude aurrak eta hor daude engantzatuta. Hor daude bai lortzen da. Empatizatzen badaude errekurtsoak, gero aurrekin ere, pertsonaia aur bat balin bada eta bere bizipena ikusten baduzu edo bidai bat balin bada, horrek ere konektatzen dute asko bidaiarekin, beraiek bezalakoa delako. Hor ja, bakoitzak erabili behar du bere herramientak. Vale. Bueno, orduan ez, esango zenuke zure pertsonalitatea agian lotuago dagoela, ez? Komedia egiteko modu horrekin, hain dinamikoa eta mugitua izan da. Hori bai. Piskat inozoa naiz, sentipen onenean, ez? Baina inozoa sentido horretan, ez? Gustatzen zaite gauzak absurdora eramatea. Bueno, hori dago, barrera egiten badu, begira. Bai, hori da. Eta, Orgiko Basoan ez, izan zinen, eta, zer iruditzen zaizu jaialdi hori antolatzearen ideia? Oso ondo, ipuin kontalari festival bat da, Basoan egiten da, oso polita, beraiek oso jatorrak dira, gainera ekipo guztian, dagoen ekipo guztia oso jatorrak dira, benetan maite dute egiten dutena, eta niregatik urte askotarako hori, Gainera geroz eta ezagunagoa ez, egiten ari da, beraz. Bai, hori da. Zika jende gehiago ere joango da, ez? Hori da. Eta, gainera Nafarroan... Aurten nabaritu da pixkat hori COVID-arekin, aurrekontuak eta aldatu dira, eta hori dena, ez? Orduan desberdina izan da pixkat, ez dago hain... Nola esango nuke ez da hain... Ez daude beste gauza, beste urte batzutan bestela, baina hor daude. Garrantzitsua da, ez? Mantentzea. Hori da. Gainera, ipuin kontalariak askotan mugatzen dira, toki itxi eta txikietara, ez? Gehiago. Bai. Horrekin erremantzen dugu, liburutegiekin edo... Hori da, liburutegiak, antzoki txikiak edo areto txikiak, bai, hori egiten da. Eta kanpora ateratzea. Nola? Bai, kanpora ateratzea, ez? Eta publiko zabalago edo handi bati... Hori da. Ere, zuentzat garrantzitsua da. Bai, polita da hori, bai. Bai, gainera hori, Orgiko Basoan egiten dute lan polita hor eszenografiarekin eta sortzen dute txoko bat, ez, basoan, magikoa bezala.
liburuak dauden non nahi, atari batzuk zabaltzen dituzunak, hor daude atari batzuk, aterkiak zintzilikan, gauza asko, ez? Eta bisualki polita eta interesgarria da. Nabian batzuek hori ikusiko dute, lehenengo aldiz ipuin kontalari bat, izan daiteke. Bai, badago jendea txekula ez dela egon eta hor lehenengo aldiz ikusten duena, eta badago jendea ja ezagutzen dituena, edo ikusi dituena, edo festivala ezagutzen duena, eta Bueno, ezagutzera emateko ez, zuen burua ere, bai, modu bat izango da. hori da. Eta zu egon zara besteen saioak ikusten, adibidez, joaten zara ikustera ez, lankideek edo, sektore Bai, berdin- ez ditut ikusi, ez? Ni joan izan nintzenean, karo, nola egun batean bat dago, beste egun batean. Ez naiz pasa, bai gustatuko litzaidakela pasatzea kontzertu batzuetara, baina ez dakit denbora eukiko dudan, nabil lanpetuta orain ere, eta ez dakit, alba dut joango naiz baina. Bueno, orduan, uda zure sasoi potentea izaten ari da. Bai, ari dira ateratzen gauza, pozik nago, bai. Espero zenuen. Uda horrela izatea, azkenean aktorea zarenean ez duzu ezer espero. Bazoaz aurrera, ez? Suposatzen duzu, bueno, zerbait atera barko dut, ez? COVID-arekin gainera izan da, pues hori, incertidumbrea gehiago, ez? Baina bai, nik espero noin, bai. Aterako zirela gauzak beti ateratzen dira, konfidantza eduki behar da, pazientzia eta, pues hori, atera dira. Osea, que pozik. Primeran, eta, bueno, orain non nalko zaitugu ikusi. Ara, esaten duzula, aprobetxatu behar dut spam egiteko. Egin dezaket edo ez. Bai, aprobetxatu. Baina ez da ipuin kontalaria, hau beste gauza bada. Antzerkia da. Bai. Vale. Esango dut? Esan. Ui, edo ez. Bueno, Nafarroako antzerki eskolan, irailean 3, 4 eta 5, asteburua da, uste dut? Bai, asteburua, bai. Ostirala, larunbat eta igandea. 8etan, estrenatuko dut nire urrengo ikuskizuna. Nik badauzkat bakarkako ikuskizun batzuk, eta ostira, larunbat eta igande hontan, iraileko asteburu horretan, 3, 4 eta 5, estrenatuko dut nire urrengo ikuskizuna, deitzen dela Everybody Needs Energy. Komedia, farra eta denbora ona pasatzea gainera musika egiten du zuzenean. Aparato bat. Ere da zure bakarkako lan bat? Bai. Vale. Hori da. Egin nuen, orain dela 2 urte egin nuen lehenengoa, izan zela Everybody Needs Heroes, izan zela nire lehenengo proiektua bakarkakoa, eta orain ja, egin dut bigarrena, nire ideia da 3 egitea, orain goaz bigarrenarekin. Lotura dute haien artean, ala... Bai, Everybody Needs Heroes zen eroien historia bat, eroiek nola porrot egiten duten, eroiek ez daukatela gizakiak direla azken finean, eta baina hori dena absurdotik eta komediatik eraman da, eta gorputz antzerkitik. Eta oraingoan da energy gaia, ez? Energia edo indarra. Orduan hortikan, okurritu zaizkidan disparate guziak, horre komedia aldetik eramateko eta disfrutatzeko moduan. Eta hori, berrikuntza bezala, musika zuzenean egingo dut. Badaukat aparato bat, horrelakoa, eta looper bat da. Orduan horrekin, nik... Soinua grabatu ez, eta gero... grabatu eta horrekin konposizio bat egiten dut. Orduan musika ere izango du antzerkia, humorea... Hori da, muta musika. Nori gomena zuten du da, publiko guztiarentzat, ala adin batetik gora? Bai, nik uste dut 10 urtetatik gora. Bai, orduan aur txikientzat ez. Probatu beharra dago, bai, aur txikientzat ez. Ze, ez dakite jarraituko duten ondo, ze azkenean gorputz antzerkia da, ez dut ia hitz egiten. Bale. Eta, bai, 10 urtetatik gora. Bale, primeran, begira ez, apuntatuko dugu, agendan. Hori da. Aprobetxatu dut spam egiteko. Eta, sarrerak eta hori ez, antzerki eskolako webgunean imaginatzen. Hori da, bai, nire Instagramean ja hor daude, hor dago linka, nahi badute jarri, xavier.artieda da, nire Instagrama, Barcelona, xavier.artieda, eta hor dago nire linka sarrerak erosteko, eta bestela webgunetik, antzerki eskolako webgunetik, erosi daitezke ere, bai.
Orduan ere ikasturtea fuerte astera, ez? Udan gelditu ez, eta gero jarraitzea. Hori da. Bere eskantzatu beharko duzuela, ze? Bai, joango naiz, asteren bat, igual Energy estrenatu ondoren, badaukat Heroes etxarrin ere, eta ja ondoren, ies egingo dut hortikan, joango naiz. Ongi. Asteren bat edo joango naiz. Deskonektatzea ere beharrezkoa da. Bai, behar dut. Bueno, ez dakitez zerbait gelditu izan den esateko, hala, besterik gabe hemen utziko dugu, eta Vale. plan diseinu dagoela. Ondo. Vale. Mila esker, Xabi. Zuei, eta nahi duzuenean. Eskerrik asko. Vale. Beno gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.